Bueno, tira, ondo badaritzozu hasiko gara bigarren saio honekin, albertzen saioa oso harrigarria izan da guztiontzat, uste dut oso irizpide argiak jarri dizkigula mahai gainean, eta guk orain jarraian egingo duguna da VUk azken urteotan egindakoaren berri eman, aztertu non gauden eta iradokitu edo pixkat planteatu hemetik aurrera noragoa zen. Osea, zein den zer den egin duguna, askar, non gauden eta zein dugun. Eta pixkat iruditzen zait, nik esango ditudan netako batzuk ondo lotzen direla, edo bintzat lotu daitezkela Albertek planteatutakoekin. Orduan, UEuren ekosistema teknologikoa ikasteko, irakasteko eta ikertzeko deitzen da. Orduan, askar egingo dut, alako aurrekari multzo bat pixkat planteatu, eta bueno, azken batean pandemia izan da, eta pandemien ondorioz maten du gizarte likido hura, Baumanek behinta berri esaten ziuna, likidotik ja distopikora pasatu garela, ez? Osea, mundua zeharo aldatu da oso denpora gutxien, ez? Osea, abortuaren legea zea eginda estatu batzuetan, baina hemen ere gerran gaude, eta horrekin batera ziurgabetasun aro hori duzut pasatu indela, ez? Eta ez ezagunaren aroan bizi garela, ez dakigu zer gertauko den biharetzi. Eta kontestu horretan teknologia, lehen erabateko zera baldin bazuen, teknologiak oin, are handigoa, baina gezurraren erabateko ugaritasunare hortzea daude. Horrek ze ekartzen du, arazo etikoak eta moralak etenkabekoak ditugula. Asko ez dela, oezin egon ginen, amaiak idatu gintxun zer batean, eta, zer nola jokatu behar du aurrera begira gizakiok, teknologiaren, gezurraren, ongizatearen, hezkuntzaren, politikaren aurrean. Hau da, oso mundu arraroan bizi gara. Eta, karo, arazoitako bat, arrakala digitala aipatzen da binda berriz. Ni ziur nago, arrakala digitala ez dela existitzen. Arrakala digitala da pobrezia. Pobrezia deitzen da, ez? Eta pobreziagatik gertatzen da konektibidade arazoak izatea eta horrelakoak. Benetako arazo da ikaskuntza arrakala. Oda, gertatzen da eta gertza daiteke aurrerantzean ere, hainbat pertsonak ikasi alde izateko modurik ez izatea. Eta arrakala etortzea ikasteko ezintasunetik. Eta hori da pixkat, une honetan gure hezkuntza erakunde honek mahai gainean jartzen duna, ez? Osea, guk ikaskuntza mesedetu behar du, eta ustezko edo gertaliteken ikaskuntza arrakala horri aurre egin behar diogu. Eta aurre egin behar diogu presupuesto pedagogikoetatik. Baina egin behar diogu aurre ikuspuntu teknologiko jakin batetik, ez? Eta, hau da pixkat saio honen helburuetako bat, ez? Pixkat horri EUek nola erantzun nahi dion datozen urteotan, ez? Online ikastea, e-learning, electronic learning, balda elektronikoa ez den ikaskuntzari gaur egun, balda tresnaren batekin edo gaiuren batekin egiten ez den ikas aukerarik, ez da egit. Testu inguruak ere aldatu dira, eta lausotu egin dira, Albertek esplikatu digu lehen, ez? Lausotze hori, eta hibridazio hori gero eta handigoa da, gero eta ezaugarri handigoak ditu eta ezberdinagoak ditu, eta berak aipatzen digu presentzialtasunez jarraitua eta testuinguru hibridoak, eta hor gabiltza. Oso ideia, likidoak izango ziren, baina argiak ziren presentzialitatea, aurrez aurre, online, jardun bikoa, kontzeptu batzu bagen dituen nahiko argiak zirenak, gure hezkuntza zeregina egituratzeko bestekoak, eta horietanak lausotu egin dira, eta horrekin batera e-learninga bilakatu egin da. E-learning une honetan e-learningen historia, hainbat saiakera dago historia hori jasotzeko, baina badirudi, denok gaude ados, alako evoluzio bat, alako bilakera bat izan dela, ez? Ordenagailuarekin hasi ginen, lokaleko aplikazioekin, aplikazio horietan oinarrituta ibili ginen, eta momentu jakin batean, sarean ziren aplikazioetara pasatu ginen,
eta penduluaren legeak bezala, aplikazio multzo handi bat erabiltzetik, danak konzentratzera pasatu ginen ikasgela LMS-en bitartez, eta hain badirudi, LMS-tatik, ikasgela virtualetatik berriz ere sarera goazela, ez? Hori dela jokaera. Guk hemen sarera baino, guk esango dugu ekosistema teknologikora goazela, ez? Aurrego esplikatuko dugun moduan. Sarea baino ekosistema ikusten dugu. Beste aldetik, UBU-ren ibilbidea labur-labur aipatzearren, 3 momentu azpimarratu berritugu. 14an, egin gendun eredu pedagogikoaren lehenbiziko bertsioa, ereduarek balio izan zuen orduan sortzen ari ziren eta ematen ari ginen hainbat ikastaro molde bakarrera ekartzeko, bintzat grafismoaren aldetik edo ikastaro egitura simple bat ezarrita eta bateratze funtzioa ukizuen eta pozik ginen, baina, klaro, ereduarek testuak berak ere gabeziak oso nabarmenak zituen, ez? Eta 17an idatzi genduen berriz ere horren bigarren bertsioa gaur egun indarrean dagoena. Zabalkunde handia izan du erakunde barruan, UEU barruan, kanporare, baina gutxigo, baina horrek 14ko ereduan komunikazio didaktikoa hitz egiten bagenuen, nik uste eta 17ko ereduan interakzioaren beharra eta komunikazio didaktikoa bultzatu beharra eta sustatu beharra, hori oso klaru geratu dela. Orain zertan gabiz? 3 urteko epea zeukan, 2020an egin barrien duen berrikusketa, pandemia torri zitzaigun, pandemien ondoren egoera oso komplikatua, eta une honetan gabiltza, eredu hori ja behinkoz berri dazten, eta pentsatzen dugu datorren ikasturtean, behintzat partzialki, hainbat kontutan martxan hasiko dela. Akaso ez dugu testua izango, baina bai testu hortatik eratorritako hainbat implikazio. Pentsatzen dugu, teknologikoki, guk 17ko eredu aztertzen badugu, argi ikusten da garapen bat gertatu behar dela. Zen artean, ikasgela virtualaren inguruan ardaztu genuen gure jarduna. Eta ikasgela virtuala Moodle zan, eta bigarren mailako tresna teknologiko gisa Majara portfolio digitala, ez? Eta biak lotu egin genituen. Ze gertatu zen? Nahiko lan izan gendula, irakasleak prestatzen online eredu batera, ez? Irakasle askoen arazoa o ezintasuna da ezin irudikatzea nork bere gela presentziala egiten duna, nola egin virtualizatzean, ez? Eta lan hortan desenteko indarra eman genuen, ez? Irakasleen prestakuntzak, gure ordu asko janditu, ondo jan ere, baina ordu asko janditu. Zer gertatu zen, Moodleen ardaztu zela berrikuntza, eta Moodleen ardaztu zela zera. E-portfolioa, bigarren mailako geratu zen, eta garai hartan gehu ere ibili ginen, Eñakiaren azakin, MU-ko egitasmo bazeuen Majara martzan jartzeko, guk euskaratu genduen, Pedro eta Biok, Eñakiren laguntzarekin, Udal Euskaltean, Santurtziko Euskaltean jarri ginen pixat hortan, baina porrot egin genduen, ez genduen asmatu portfolio baten erabilerako baldintzak egokitzen hizkuntza zer batera, MU-n ere zen ondo joan, gero Joanek hartu zuen arrelegoa eta ziatu zen Azular Lizeoan, eta portfolioa gaur egun askotan esan arren ematen du portfolioa dela gure hezkuntza kulturako ez den osagai bat. Asko kostatzen zaigu, anglosajoiei eta normal juten zaie. Portfolioaren erabilera da gauza integratu bat, ezagutza tradizioaren barruko. Europako hegoaldeko herrietan berriz, ez. Gukoen bigarren saiakera bat egingo dugu, igual izango da azkena, ez dakigu, baina egin behar dugu, portfolio digitalari abantaila asko ikusten diogulako. Abantaila ikusi, baina gero, ikaslek ez badugu lorten erabiltzea, hor arazo bat izango da, ez? Baina, autorregulazio prozesuei eragiteko evidentzia, ikasi izanaren evidentzia jasotzeko Majaran kasuan argitalpenak egiteko, webgune txikiak egiteko eta besterekin partekatzeko eta hartara landutakoaren produktu, azken produktu hori partekatzeko. Hau da, guk Majarari abantaila asko ikusten diogu eta
hasiko gara oin berriz eta azkenengo saiakera egin behar du derrigor. Baina, hemen klabea da, 17ko eredutik oingora teknologikoki zabaldu egin behar dugula. Osea, gure begira askozaz ere ikuspuntu zabalago batetik gertatu behar dela, ez? Eta 2020an egin genuen txostenean, pixat honen guztiaren berri eman genuen, eta proposamena egin ere bai. Hemetik aurrera, beraz, dakagu eredua berridazteko beharra, eta azkar-azkar zango ditut, zen nola dagoen une honetan. Printzipioak, hezkuntza prozesuak idatzen dituzten printzipio nagusiak bere momentuan ezarri genituen, horietzek dituzue, eta beltzan dakazue inklusioa. Iruditzen zaigu inklusioa ez gendula berbezala tratatu artean, eta diversitateari kasu egin behar diogula. Eta testua berdinatzera jungo da, baina ezpimarratuz bereziki inklusioaren beharra eta berdinakara, baina ezberdinak ere bai, eta ezberdintasunari kasu egin behar zaiola. Bestela, printzipio orokorrak, hezkuntza printzipioak bere horretan daude, eta batez ere, nik azpimarratuko nuke Googlela ikasten duen unibertsitatea. Eta antolaketaren ikuspuntutik eta jardunaren ikuspuntutik ikasten duen unibertsitatea esan behar dula derrigor. Besteak bai, baina guk ikasi egiten dugu, ez? Eta ikasi egiten dugu hobetzeko. Ereduak ekarriko duen, ez? Hau, irakaskuntza masterrean martzan jarri zen modu esperimentalean, baina hemen dakagu batetik prozeso batzuk landu beharra. Osa, diseinu instrukzionaletik, irakaskuntzaren ikuspuntutik, ikusten dugu ikasleari modua eman behar zaiola autoebaluazioa egiteko, edukiak berzentzutik zabalenean, Albertek erabidun zentzuan, konpetentzik eta barne, landu alizateko, praktikatu alizateko, eztabaidatzeko, hausnartzeko, sortzeko bestelako testuinguruetan praktikan egindakoa sortzeko berri, eta zabaltzeko, ez? Baita sintesia eta ebaluazio anitza gertatzeko. Blumen taxonomiarekin bat etortzen da, bakizue, pixkan eztabaidan dago, evidentzialismo joera horiek daude gurean, eta, bueno, beste gai bada, baina guk sinesten dugu estrategia hauek, irakaskuntza estrategiak direla, diseinutik planteatzen dienak, eta ikusten dugu ikas prozesu bat sortzeko balio dezaketela, baina hor narratiba bat ere behar dugula. Gure egitura didaktikoetan narratibaren garrantzia oso importantea da. Ze narratibak erantzungo dio ikas prozesu estandar bati. Gero ikasleakotzak egingo du berea, baina ikas prozesu estandar bat deskribatu behar du. Eta deskribatu behar du argi, eta deskribatu behar du pausuz pausu, eta deskribatu behar du narratibaren metafora hau oso apigarria dela. Orduan, hau martxan dago masterrean, eta besteren zer baten, baina modu hola ez dago gainerako ikastaroetan, eta hau posible asko datorren ikasturtetik aurrera jarri ingo dugu martxan, beste barik. Baina, hau da pixkat gaurko gaia, eta ona llegatzeko temporatxo eman dut, baina ikasgela virtualetik aruntzago jun behar dugu. Eta hau da klabea guretzat. Eta Albertek komentau du ikaslearen ekologia, ikasteko ekologia, baina guk planteatzen dugu erakundearen ekosistema. Eta ikaslearen ekologia, ikasteko ekologia txertagarria da ekosistema batean. Edo ez, edo bestela, zarean. Baina guk ekosistema bat emango diogu, gure erabiltzaileari. Kontzienteki eta zarbidea. Eta kontzienteki emango diogu irakasteko irakaslea bada, ikasteko ikaslea bada, eta ikertzeko ikaslaria bada. Ekosistemaren hau, azken batean metafora bada, metaforen munduan bizi gara, badakigu zer den ekosistema bat, ez? Azken batean osagaia daude, fisikoa dira batzu, beste batzuk bizidunak, eta baina arteko harremanak bat daude, eta katetrofikoa. Eta hor, sistema bat osatzen dute, horien guztien harremanen eta izarien bitartez, ez? Eta horekan bizi da, printzipioz. Horekan bizi da. Metafora potentea da, ez? Denok irudikatzen dugulako ekosistemaren zera. Lehenengo formulazioa Wilkinsonek egin zuen 2002an, beak ez zuen ikasteko ekosistema planteatzen zuen. Ez ikasteko ekosistema teknologikoa. Orduan, beraz gehiago zentratu zen
ikas material libren bilgunean, gehiago zentratu zen ikasteko edukiak, kompetentziak, nola sartu sistema hortara, nola erabiltzaileak eta, baina gure ustez ekosistema teknologikora joan behar dugu. Handiago delakoan eta osagai gehiago hartzen dituelakoan. Eta bertan dakau komunitate bat. Hor, Peñalbo eta zen definizioa ekarri dizuet. Hezkuntza komunitate bat bagara, hezkuntza metodoak ditugu, politikak bai, ez da bakarrik hasi da bera. Araudiak, aplikazioak, lantaldeak. Arizate? Barkatu, Bea bakarrik hasi da, Eta, eskerrik asko. Hau pasa berzan, berri hor. Barkatu, Vale. Sistema gora eta bera eta begira. Barkatu, Arkitektura bat. Esaten ari ginen, hezkuntza komunitate bat garela, hezkuntza metodoak baitugula, politikak, araudiak, badokagula gure antolamendu akademikoa eta sozialare bai. Eta, hortan gabiltzala, azken batean, utziko dut hau, bale? Eta, sistema bat osatzen du azkenerako, Eta sistema bat osatzen du erabiltzaile mota ezberdinentzat, prozesu mota ezberdinak bultzatzeko eta helburu diferentekin, segun zer erabiltzaile den. Eta ze profil duen eta ze sarbide duen, halako helburu bat lortuko du, ala ez. Eta horietako material bereziak topatuko ditu, ala ez. Azkenean da, gure sarean topalitekena, sare orekatu bat, guk ditugun hezkuntza helburuei begira diseinatua eta martxan jarria. Txoratu egin da. Bai, dana zera egin, Bueno. Vale. Arkitektura kontu batzuk hartu behar dira kontuan, erabiltzaileak kudeatu behar dira, nola logeatzen diren sistema batetik bestea, nola pasatzen den saioa hasiera hori, ze datu dakagun, nola informazio hori kudeatzen dugun, ze osagai duen ekosistemak berak eta nola relazionatzen diren, eta nola garatzeko, ze garapen modua edo posibilitate daukaten. Diseinua ere, diseinu teknologia estrategia bat egon behar da, baina hezkuntza estrategia bat gailendu behar da batez ere, eta ikas baliabideen, eta ikartzeko konpondu da, eta ikas baliabideetarako estrategia bat. Gure ustez, irizpide zehatzera etorrita, kode irekiko softwarea erabili behar du. Sine qua noneko baldintza da. Tia, igual dio, hola ingut. Vale. Txandu amaiak, baina buruan ez dut gordea, amaiak aurkua. Vale. Software librea erabili behar dut, de rigor,
derrigor, hezkuntza mundua saldu zaio Googleri, administrazio publika saldu zaio Microsofti, eta hezkuntza Googleri. Ondo, gu ez gaude konforme, software libreren gainean ireki behar da gure ekosistema, baina eduki behar du tamaina gobernagarria izateko, eta era berean eskalablea, handitu behar baldin bada ere, handitu izateko. Baina neurgarri izan behar da, eta batez ere, prozesuan, beti ere, handitze bidean egon daitekena, baldin eta oreka mantentzen badu. Normalean, hezkuntza komunitate batean, oso ohikoa izaten da, atara da aplikazioa, instalatuko dugu, instalatuko dugu, eta beste hori atara da, eta aplikazio asko dakagu serbidoretan, gehienak ez dira erabiltzen, ez dakik nola erabili behar diren, zertarako edo ekosistemara inkorporatzen den azken aplikazio horrek ze ekarpen egiten duen benetan, eta ze osagarritasun duen gainerakoekin, ez? Hau bakarri doa, Txagua? Ia. Bueno, gora arratzaldean errepikatuko dugu. Pixat, ezin da sarbide nagusia gure ekosistemarakoa. Webgune berria, ez? Orain urteetan izan dugu webgune bat, orain momentu honetan ari gara berdiseinatzen berria, eta irailaren 21 aurkeztuko dugu Bilbon. Ekosistemarako sarrera nagusi izango da, eta batez ere, hemen bi ezaugarri nagusi ditugu, ez? Bata da, integrazio prozesu bati eman diogula hasiera, ez dut ez jarriko ja. Orduan, azken urteetan zer egin dugu, hainbat domeinu sortu, eta domeinu horietan hainbat zerbitzu alojatu, hosting egin, Ustaro, Buruskak, Otarrea, hainbat eta hainbat domeinu nagusitik kanpo. Oin buelta dator, eta pentsatzen dugu integrazio prozesu bat gertatu behar dela, ez? Eta domeinu horiek ekarri behar ditugula, edo domeinu nagusiaren partzetako batera, edo azpidomeinuetako batera. Eta integrazioa, eta dukiak, eta materialak pixkat jaso, eta toki bakarrean, ez? Guk kontrola handigoa, eta koste txikiagoak, eta batez ere, funtzionamentu errazago izateko, bai guretzat eta bai erabiltzaientzat. Hori batetik, bigarren ezaugarri nagusia da, komunitatea indartu behar dula. Komunitatea, UEU osatzen dugun, eta UEU-ra hurbiltzen diren, eta guztion komunitatea eta zautza indartu egin behar da, eta ikusgarritasuna landu egin behar da, eta behar bezala jarri. Eta hori etzen lehen gertatzen, ez geneukan horrela. Orduan, hori izango da beste ezaugarri nagusi bat, ez? Gehi kontu grafikoak, diseinua, en fin. Baina hor, esan bezala, ekosistemarako sarrera izango da, ez? Eta ikasteko ekosistemari dagokionez, 3 ikaskuntza mota planteatzen ditu, ez? Ikaskuntza formala, ez formala eta informala. Ondokoak aditu tituluak, hezkuntza formala ondo dakigu zer den, zertarako den, UEUk pentsatzen dugu online eta euskera rol bat jokatu behar dula, eta rol hori jokatzera goaz, emetik aurrera, gure txikian, baina gure indar guztiekin. Baina hor ez dugu nahi genuken indarra, hori evidentea da. Baina badugu indarra ikaskuntza ez formalaren alorrean, badugu esperientzia, horretako esperientzia, etengabeko prestakuntzan, profesionalen lanerako prestakuntzan eta garapen profesionalean. Hor ikastaro jardunaldi eta material asko ditugu. Eta badaukagu erronka gisa ikaskuntza informala, ez? Jakintza arlo, ezautza arlo askotan, bizitzan zeharreko ikaskuntza hori nola edo ala, UEUtik bultzatu behar dugu herritarren euskaldun profesionalen esku egoteko eurek nahi badute hortan. Bereziki, hemen ikaskuntza informalak kezkatzen gaitu, ez? Eta horretarako, bi prozesu paraleloan ditugu une honetan,
martzan jarriko ditugunak, hobeto esan, bata da, orain arte prestakuntza ez formalen alorrean, milaka ikastaro eman ditugu, horietako asko, zuzenean libre utzi daitezke, edo ikusi behar du, ze eginda, ze doiketa eginda, ze aldatuta jar dezakegun guk libre nahi dunak erabiltzeko, ez? Batetik. Baina bestetik dakau, hiri Hezitzaile Euskaldunak izeneko proiektua, guztut hemen UEUk asko jokatzen dula, apostu importantea dela, badakigu herriek, hiriek, udalek ez dutela kompetentziarik hezkuntza formaleko testuinguruetan, argi dago, lokalak usten dituzte, lagapenean, eta jazta. Baina udalek eta hiriek erantzukizuna handia dute herritarren ongizatean. Eta ongizatearen alderdi asko dago, ekonomiko, sozial, kultura, baina ongizatearen parte bat, sin duda, horrek izan behar du ikasteko aukerak ematea herritarrei, ez? Orduan, bueno, proiektu bat lantzen ari gara, pasare bat osatzeko, dauden esperientzia kontuan hartuta, Eibarko udaletik abiatuta, hiri Hezitzaile Euskaldunen sarea sortzeko, txikitik handira junda, ez? Eta orduan, ikasteko katalogoak pixat aztertu, ikasteko pildorak sortu, ikasteko ikastaro zikloak, ikastaro itzaldi zikloak, horien guztiaren, hor sortzen den material guztiaren partekatzea ziurtatuta eta berrerabiltzea ziurtatuta. Orduan, gure ikasteko ekosistema teknologikoan nahi du ikaskuntza informalak benetan merezi duen eta aurrean zen izango duen rolari erantzun alizatea. Eta pixat, bera gure, txastak izan ikutu zera. Horrak hau tresnak, ikaskela virtuala, portfolioa. Ben portfolioaren kasuan, pixat ezkedetzea, arazotxo hauekin junein zaitazko burua, aitortu behar dizuet. Portfolioarekin, hemen betiko arazoa da, portfolioa norena da. Portfolioa teknologikoki erakundearena da. Osea, erakundea jartzen du, martzan, argi dago. Baina portfolioa izatez ikaslearena da, herritarrarena, nahi baldin bada. Orduan hemen erabiltzaile arkitekturan aipatzen genuen erabiltzaile kudeaketa eta hezkuntza estrategia eta hezkuntza teknologia estrategia, hemen horren arabera guk konpromiso hartu behar du portfolioa erabiltzeko aukera libre emateko. Oda, ez lotzea portfolioen erabilera gurekin graduondoko bat edo master bat egiten egotearekin. Eta behin hori amaitzen duenean, moztu portfolioen sarbidea. Ez, osea, UEUk hartu behar du konpromisoa, portfolio hori libre usteko erabilera. Bideratuta eta laguntza guztiarekin, baina portfolio norberarena da. Eta norberak erabili behar du, ikasteko. Horrek ere, kasea dauka. Ikasteko objektu libren biltegia osatu behar du, aipatu dituan kontuiekin, eta bilduma digitalak. Eta hemen, hausnarketa sakon bat egin behar du liburutegi digitalen izariaz. Nik ezin dutu onartu, liburutegi digital bat izatea PDF askoren bilgunea. Eta PDF bakoitzari dedikatzea horri bat, HTML horri bat, eta hor, akaso izgako batzuk, eta hori bakarrik izatea ez teknologikoki, digitalak gehiago behar du. Eta metadatuak, eta navigazioa, eta dokumentu arteko navigazioa, eta dokumentuen formatua bera ere, PDF, eta esatik ez bideo, esatik ez audio. Zan nahi dut, hor, bai formatun aldetik, bai elemento liburuen arteko navigazioa, bilak eta irizpideak eta horren guztut hausnarketa bat egin behar dugula, ez? Eta hori, adibidez, inkumarekin lotu edo, ikusiko dugu. Irakasteko ekosistemaren kasuan ere, guk material asko daukagu urte hauetan, guretzat ditugu gordeta eta badakigu ziur gaude askatu behar ditugula, moldatuta, erabilizateko, baina hori izan behar dugula. Argi ikusten dugu, irakasteko ekosistema ere parte badala. Atal hau elikatzeko printzipioz planteatzen dugu ikastar online proiektua. Ikastar online bada, aurreko astean ireirek aurkeztu zuen Moodle Mood Euskadi jardunaldian, online ikastaroak diseinatzeko ikasi helbide estandar bat.
bizitzen esan da. Horretarako batez ere ikasgela virtualen erabilean oinarritzen da, Moodleen erabilean oinarritzen da, baina diseinu didaktiko anitzak testuinguruak kontuan hartuta, eta halako ordu kopuru baten ondoren, agiri bat emango zaiona zera, baldin eta ikastaro bat sortzen badu bere hezkuntza testuinguruari begira. Ikastaro horren kalitatea aztertuko da, eta, ontzat emango zaio, eta proposatu ere bai, ikastaroz, azterketa gisa sortzen duen, pertsonakoitza sortzen duen ikastaro hori, Creative Commons lizentzietako batzenpean zabaltzeko, eta guk gure online ikastaro libren bilgunean gehitzeko, gure lehengo ikastarokin batera. Herri ezitzaien proiektua guretzat oso importantia da, erakusten dulako ikaskuntza informal hortan dakagun kompromisua, horrekin dakagun kompromisua, baina ikastaro online proiektua guretzat importantia da, online diseinua, emango digulako bidea, guk ere ikasteko asko, eta online diseinu diferenteak, anitzak, testuinguruari lotuak, eta irakasle asko hurbiltzeko gurera, eta haien lanak ere guztiokin partekatu izateko, eta aztertu izateko, eta beharrera erabili izateko. Benetako, objektu libren bilduma sortzeko. Hirugarren atala litzateke ikertzeko ekosistema teknologikoaren hirugarren adarra ikertzeko ekosistema litzateke, hemen argi dago, UEUk bere txikian, ikertzeko baliabideak, tresna, metodologia, lortu dien emaitzak, eta horietarako sarbidea eman behar dula, eta izan behar dula, Euskal Komunitate Zientifikoaren bilgunetako bat ez bakarra, baina guk eure burua zaintzen dugu bilgune hori sortzeko aktor importante gisa, Hortan, lan hortan, egina dago Euskal Autonomia Erkidegoko ikerketa zareko agente bihurtzeko eskaria. Egin behakagu, ebaluazioaren zai gaude, baina posible asko, espero dugu, bintzat, zareko agente bihurtzea, horrek dakartzan guztiarekin, eta horrek dakar, besteak beste, bako institutuaren ikerlerroak, horiek garrantzia hartzea, eta Euskal Herriko ikerketa sisteman kokatu alizateko geu ere. Horiek, behar du, gure ustez, sarbidea ekosisteman. Tresna asko ditugu, Ingumar, Zizarra, Ibutegi Digitala, Ikergazte, baina hemen ere, gure tapizkat amaitzera noa, guk ikusten dugu ekosistema teknologikoa dela, azken urteotan, UEUk hainbat alderritan, hainbat gai eindun lanaren nodo gisa funtziona dezakela. Galdera simplea da, eta askotan egin du galdera hori. Presupuesto pedagogikoetatik eraikitako azpiegitura teknologiko batek ahalmena izan lezake hezkuntza erakunde baten egitura gauzatzeko edo egituratzen laguntzeko. Galdera hori ez da oraingoa, aspaldikoa da. Gu gara erakunde, gu gara hezkuntza erakunde, gu gara virtualitatean, ala gara presentzialidadean, edo zealde dago batetik bestera. Osea, egitura teknologikoak baldin eta hezkuntza erakunde bagara, hezkuntza presupuestatik abiatuta. Lagun lezake hortan, hori da pixat, ez dakigu, baina pintzat hortan ari gara, eta pintzat nodo gisa funtziona dezakela, argi ikusten dugu. Tengaiko garapenean dago, eta egongo da. Ekosistema den neurrian eta metafora erabilita aurrera doa, eta gauzak gertatzen dira, eta aplikazio berriak sortzen dira, eta hezkuntza ikuspuntuak alda daitezke, eta beharrak ere, gizarte beharrak, eta erakunde beharrak alda daitezke, baina horregatikuk modu orekatuan, izan behar du modua, aldaketa horiei guztioi aurre egiteko. Pentsatzen du, eta 2003 ikasturtean parte bat eskuragarri izango dela. Ez dela guztiz eskura izango, baina pentsatzen du modua izango dugula webgune nagusia, ueu.eus webgunearen bitxarte sarbide nagusia, eta gainerako elementuetatik ere loturak banda moduko jartzen hastea ekosistemaren gainerako ataletara,
eta atal bakoitza osatzen duten tresna teknologikoen zerrenda hori, poliki usatzen hastea. Eta iruditzen zaigu, horrela hasi nahi nuen, ekosistema teknologikonek erantzuna eman dizaiokela ikaskuntza arrakalari. Modu bat izan daitekela. Horri begira aritzeko lanean behintzat, ez? Eta hor ikusten dugu guk potentzialidadea, ez? Eskerrik asko.